Eztue hasi zen, orain dela 32 urte, 5 bazkide hasi ziren, eta hasi ziren lanean gehien bat estruktura metalikoak egiten. Eta egiten ditugu plano espezialetako pedidoak. Momentu honetan, 23-24 langile gabiltza. Talentua eta langile erakartzeko landu ditugu gehien bat 4 puntu. Lehenengo izan ditzake ordutegi flexiblea, gehien bat konziliazio familiarren gaiagatik. Besta izan ditzake langileen lan giroa hobetzea. Hortako egiten dugu bilera batzuk, langilea eta direkzioekin batea. Eta zerbait aldatu behar baldin bada langileen iritzia kontuan hartzen dugu. Hirugarren bat izan ditzake zentro formatiboekin lan egitea. Praktiketan hartzen ditugu mutilak eta askoek hola sartu dira. Eta laugarren izango da, mankomunekin egin dugun proiektu bat aniztasunaren lantzeko. Gero eta jende gehiago kanpotarra datoz, emakumeare barneratu behar ditugu. Eta orduan, programa horren bidez, uste eragin handi izan duela gure eguneroko lanetan. Langilea mantentzeko 2 puntutan lan egin dugu. Bat ISO eta genuen dela 2 urte, kalidade mejoratzeko zen alde batetik, baina beste batetik obligatzen gaitu langile formazio bat emateko. Gero beste bigarren puntua landu genuen, bai Arrasateko unibertsitateekin eta Urolako mankomunitateekin proiektu bat langileen inplikazioa eta autonomia gehitzeko. Hor puntu batzu zeuden eta ardatz bazen panel batekin langile informatzeko zen lan karga zegoen eta ze plazotan zegoen. Horre eraginaka produzioan eta azkenean askoz azkarrago eta hobeto irtetzen dira gure produktuak. Beste aldetik baita tailerreko kontuak eta jendeari esaten diogu, orduan langile badakite tailerra, enpresa ondo edo gaizki joan, ze puntutan gauden eta behekin inplikatzen dira baita eguneroko gestioa.